Orain ikusiko dugu zelan saikatu gure mezuak hobeto antolatzeko sarrerantzia. Egin behar duguna da, adibidez, erabiltzaile honen mezu guztiak saikatuko ditut eta gordeko ditut beste toki batean, etiketa batean. Horretarako, hemen buscar correo, itzatziko dut erabiltzaile hori, eta bilatuko ditut bere mezu guztiak. Hemen agertzen zaizkit bere mezu guztiak. Hori eginda dagoenean, klik egingo dut, eta hemen etiketetan jarriko dut bere izena. Sortuko dut etiketa, eta orain, sarrera ontzitik desagertzeko, egin behar dudana da artxibatu. Horrela, bueltatzen banaiz sarrerantzira, desagertu dira mezu guzti horiek, eta non topatuko ditut? Hemen, tik B03 Sestao. Hemen daude guztiak.